olako egunetan parte hartzia, ba, pelote bat entzat egun handia dira, ez? Guain bakoitzak bere lanik onena inberko du eta partida horrela atera. Bueno, Diego urtaskoan hau, ez? Bere aurka jokatzen eta baki izin dan bere joko maila, maila handiko pelotai bat, gainera egun du importantetan da badakila bere maila honen ematen. Eta eki nivel oso nahi ematen urte guztien zehar, bai aurten da aurreko urtean. Bueno, leke nahiko pelota egin da dola, ez da la gazte berri bagoantxa zidala, badakila bere jokoa zindan, nik eneria badakil zindan ere jokoa, eta oso ondo elkartze gala kantxa barruan, eta bagoitza bere lana ondo ingo da.